Gipuzkoa naiz eta egizan errepidek oso ondo zautzen ditut eta egizan asko lantzen duz. Eta gero, zeusenik ez, daun jendetzakin eta nik uste toki guztitatik etorri dela jendea, bai, Ormaiztitik, Goierri guztitik, Ziorriatik, Azparnetik eta danak ez. Eta egizan eskertzeko eta eskerrik asko. Askar, nola izan den lasterketa amaiera hori, zen nahiko lasterketa eroa, ikusgarria.